Hau oso larria da, zeu zer egin behar duzu. Hau ezin duzu honak itxi. Zueri esan behar diot. Zeratuta dago, begira zer egin. A ber. Apa, Janine. Apa. Mesak ikusi dituzu. Bai. Mikelek maite nau. Ez, nire, ez zaitu maite. Betiko mutil lagun bat ere ez lizuk esango zer. Maite nahuela, joe. Pamela, Maialen eri kontatu behar diogu Janire eta Mikelena. Ez kontatuko dut. Gero, klasean. Zer zaizue Janire eta Mikelena. Nire horrenak da, bat. Guazen Janire gana txanera. Vale. Janire, zurekin hitz egin behar dugu. Zer gertatzen da? Lazio horrekin. Ia bider esan dizuet maite nahuela. Zara konturatxo egiten. Morre